Aurrea! Iñaki! Kaixo! Egunon! Zemuz! Zer, lan da laneo? Bai, bitxe, pizkatean. Erki. Makil kontuekin, ez da? Bai. Ja, urte pila da makilu, ja, makile egiten, eta... Zenbat? 35 bat. 35 urte, eh? Bai. Makila egiten. Makila egiten. Makila bakarrekin bizitzen. Hemen kontua da makila, hartzea daukat, ez da? Bai. Objektuaz gain, dala batez ere, errespetua adierazteko, ez da? Erabili izan du dela. Hau, ematen zaionari, errespetua agertzeko zera bada. Osa, beti izan du da, norbait kanpotik etortzen danean, hemengo gauza berezia bezala, ematen zaio makila eta makila daukan zeintzua, ez? Errespetua, adizkatzezuna, eta, opari bezala egiten dena. Zuen bezero tipua, klientea, zein den ere? Guk egin ditugu, aita santuatik hasi, eta erregiari, eta herri askotako presidentia, eta horrela egin ditugu. Aita santuari ere bai, eh? Bai, aita santuak, etorri zanean Loyolara. Juan Pablo Bigarren, ez da? Bai, orduan Garikotxea zegoen lehendakaria, eta hemen opari zuen makil bat. Eta geroztikan, Roman egin zuten beatifikazio bat bi monjari, Arabako bi monjari, eta orduan Arabako diputaua erregalatu zetio beste makil bat, aita santuari. Iñaki, hau da zuen nolabait makil estoka, ez da? Hori da. Guretzako garrantzitsuena makilan hau da, egurra. Egurra eta egurrak ematen duen tratamentua. Hau garbi utzi ezagun. Makila, euskal makila esaten duen beti mispira. Bai. Mispirena da beti danik izan dudana. Ez bakarri egurren gatikan, baizikan egurra egite zatzen tratamentua. Mispira egite zatzen marka hauek, hau provokatu da dauzte. Erliebe moduko, ez da? Hori da, erliebe moduko hori. Hau bestela, mispira da lisua da, ez dauka errelibik. Eta hau itezatxe, udaberrien juten gera basotara, eta basoan arkitu landariak, eta gero, ja neurrikoa landariak, eta itidu azalian, kutxila batekin itidu marka hauek. Oandik, mendin daola, bizik daola, aldatu gabe daola, eta handaola, basoan da osten bezala. Azal gainetik? Azal gainetik. Azalian, kutxile sartu zen egurra aliatu arte. Egite zatie, 3 marka hauek, eta gero erdian pirrila bat, pikado bat. Eta utzitzen da, arkitu duen tokian, han utzitzen duen, markain eta han utzik. Zema demoa, zema turten. Urte betian, udaberritik negu arte. Neguan botatzen gera, eta udaberrin markatu deun makilak, iten dugu moztu, eta ekartzen dugu talerrea. Kusko pixkat nola lantze zuen da? Bai. Hor taler kuriosoa daukazu, ez da? Bai, pasa lea. Pasa. Gusten, hau zarra bada, baina, hemen dauka, hau adarraskua da, poma hau adarraskua da. Ze materialekin ino da? Adarra. Hau irilen adarra. Iri baten adarra? Bai. Hau adarra da. Iri arraien puska bat. Iri agerdu edo, sesena edo... Bai, behia, sesena, adarra hundilena daukanak. Aipa. Zatean, hau beltza izaten du, adarrak izaten du, goiko punta izaten du beltza. Gero ditzen da txuritu. Eta gaina huekua izaten da. Adar puska berko, ez da? Handia berko, ez da? Hau ez daneako zati bat ateratzeko. Bai, adar hona. Semiak ere hartu dula, bai dela errelegu hartzen egin dela? Bai, nik ja jubilatzeko ordua aliatu zait, eta guan semiak hasi izan, nekin. Semiak estudiatzera izela udaretan eta etortzen zan, ja esku bat botatzea, eta, ikasi zuen, hemengo lanak eta gauzak, eta guan ia jubilatzen joala, esan nion, hemen dezu neozitioa, nahi badezu jarraitu, edo talerra itxi, birko dugu, eta... El duñalde jo. Eta behar, bai.
Beste katebegi bat lotu zaio beraz, Beñat izenekoa, mende luzeetan transmititu den ofizio eta jakintza zaharrari. Eta zertarako, eta Mispira ondo egurrez egindako makil batekin, Urkoari errespetoa azaltzeko. Egunon, Beñat, hementzen egia. Zer, pintaketa lanetan, o? Bai, argizaia ematen. Argizaia? Bai, hau da, makillaren montajea egiten dugunean, azkenetako etapa bat. Eta argizaia izaten da, egurra eta protegitzeko. Bai. Eta baita ere brillo bat atzeko. Barnizik eta ematen zaio, edo nola tratatzen da, no? Makillak bere tintea barrenean dauka, nahiz eta txuria ikusi esanak entzean, tintea barrenean dauka, eta guk egiten duguna da provokatu, karearekin, kare biziare eman egiten diogu, eta tintea ateatzen zaio. Eta gero, hori egin ondoren, azkeneko fase izango litzateke argizaia, pixka brillo emateateko, eta hori da, geruza bat izateko. Hau honei gero heldulekua edo jarrita, bukatutu dago litzateke? Bai, hau egingo genuke, argizaia eman, utzi zaio pixka bat, egurra txupatzeko, eta gero egingo genuke trapua pasa, brillo atetzeko, eta gero azkeneko egingo genukena izango litzateke metalak pulitu. Brilloa eta teatzeko baita, eta gero izango litzateke eskultokia jarri eta listo. Nik ez dut oraindik irabazi, hauen errespetua, bai, ez dut makileik eramango, begira, makile dotorea. Usten dut, Mispira ondo bat daukazula kanpun, ez da? Bai. Guzti honen jatorria. Bai. Bisitatuko dugu? Bai, Ondo ditzen bat zaizuen? Segura. Hori hau. Beñat, hemen? Mispira, guztien jatorria, ez da? Hori da, hau da guztien jatorria. Hemen ondo ikusi dezakegu Mispirari egin dizkiogun markak. Aita komentatu duen bezala, hau udaberriaren hasieran egiten dizkiogu markak, eta utziko dugu urrengo negur arte arbolak zikatrizatu dezan egindako ebaketa hauek. Ebaketa hauek egiten dizkiogu Bitresnarekin, ez da? hori da. Pirrilla honekin, Hori da. Egiten dizkiogu perrilla pasa, puntuak egiteko, hemendikan pasa, eta gero olatuak kutsilla honekin egiten dizkiogu moztu, eta moztu. Beñat, eta honen esanahia badakizu ezin dan? Edo horrela da, eta kito, horrela jaso dugu historian zehar, eta uin hauek, eta beste luzetak enako zulotek. Ez dakigu ez esanahia daukan, baina nire ustea esanahi bat daukala ziur baiet. Zergatik beti izan du dira holakoak. Baina egia esan ez dakigu ze esanahi izan dezaken. Bueno, Beñat, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Urte askoan, espero dugu. makila asko inez. Hori da gure intentzioa. Aitak eta ituna gaina, A ber. bezain ondo jutean. Espero dugu baiet. Iñaki, eskerrik asko. Eskerrik zuri. Etxeko batek zabaltzeatik. Bai. Guri, Etortzeatik. Zain ondo tratatzeatik. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, zuri. Euskaldunok eta gainerako noski gauza asko dauzkagu ikasteko. Besteak beste, gure baserritar zaharrak hile luzearekin begira ibiltzen zirela, hippieak bezala. Eta euskal makila errespetua bezala ezin daitekela erosi. Irabazi egin behar da.